Kaixo, arratsaldeon. Guaingoan ikusi behar dugu ea nola kokatzen den bisita kontagailu bat blogean. Horretarako joango gara Googlea eta bertan klikeatuko dugu contador de visitas eta aukeratuko dugu lehenengoa. Hau egin ondoren beharko dugu helbide elektroniko bat, posta helbide bat idatzi atal honetan. Aukeratuko dugu gehiena gustatzen zaigun kontadore mota. Kodigo bat, segurtasun kodigo bat berak ezarriko diguna idazten dugu hemen eta bidaliko ditugu datuak. Hori egin ondoren emango digu kodigo enbeta eta hori kopiatu egingo dugu. Jarraian joango gara esan dian bezala joango gara guk txertatu nahi dugun blogera, kaso hontan hauxe, eta diseinu hori emango diogu. Diseinu ematerakoan añadir un gadget klikatuko dugu eta bertan ematen dituen aukeran tartean HTML JavaScript. Nahi barin badugu jarriko diogu izen bat eta kodigo enbeta pegatuko dugu bertan. Hau egin ondoren gordetzeko esango diogu eta blogerrek gordetzen duenean ikusteko moduan egongo gara bloga eta gure kontagailue dana ondo joan balin bada. Hementxe dauzkatzue bi kontadorea, bat lehenotik jarrita zegoena eta orain jarri duguna. Espero dut baliagarri izatea honako